Zer da fixi bat? Fixia da oso hiriko bizikleta. Kotxekin batera eta kotxekin kostatzea gura du, ez? Fixi bat azkenean da pinoi finkoa, ez daukana martxarik, ez daukana aukera pedalei emateari ustea. Praktiko ez da, eta komodo ez da, baina da divertidua. Harmonia berezi hori sortzen duena txirrindularitza eta bizikletean artean lotura berezi badau. Piezak bizikleta pinin beharemak kendu, piezak kendu eta minimoakin bizikleta usauekin, zaharrakin, egerrian zer ibiltzeko. Modan jarri direla ohartuta, bizikletaren industria ere hasi da fixiak edo itxurakoak ekoizten. Baina beste xarma bat dute zahar berritutako fixiek edo pinoi bakarreko bizikletek. GAC zahar bat aukeratu dugu geurerako. Marka mitiko zaharrak dira estimatuenak. Eta Euskal Herrian ere badugu mordoska bat. Bai, ondo dago. Ondatuko dugu guztia, gero dekapatu ingo dugu, pintura guztia, eta gero ja margoa. Operatutako komponenteak jarri eta martxa. Zahar berritzea, bizi berritzea da. Bestelako poza eta nortasuna ematen die bizikletei. Bizikleta zarrak. Zarrak eta berriztatzea, Hombre, zarra direna badukate bere xarma, baina zarra eta markazko baldin bada, kolnago bat edo garlako bat, asko zaio. Gure GAC zaharretik koadroa besterik ez da geratu. Ondo egokitu eta margotu ostean, prest dago pieza berriekin janzteko. Dana berria egin da montatzea oso erosoa da. Baina igual politagoa da bizikleta zahar batetik. Zerbait berria birziklatzea baka bere xarmarea. Badira pixka bat, esan dezagun hiru korronte bezala, ez? Pixka bat retroak direnak, material zarra eta vintageroera hori eman diotena. Gero dago kolore asko jartzen dizkiotenak txirrindari. Eta gero azkenean txirrinda arrun bat normala kaletikan ibiltzeko eta gauza handirik ez daukana. Modan jarri da kirola egiteko modu hau eta fixia da tribu honen ikurra. Denda iriki genunean hasi geneukan mugimendua ere sortu behar genula. Orduan hasi ginen hasieran hilabetean behin egiten. Eta gero udara iritsi izan, ikusi genuen mugimendua sortzen ari zela eta astero hasi ginen egiten. Eta hori jende talde hori osatuta dago, noizian behin beti gatzen gara, bizikletan ibiltzeko. Festa kirola hitz egin dana, kirol gehiagiez, festa desente, baina azkenean giroa sortu eta mugimendua. Eta beti bizikletan. Ondo aukeratu eta kapritxora muntatutako fixiak ere badaude, lehiatzeko osatutako bizikleta hau esaterako. Bai, konpetitzeko eta herri mailan ibiltzea baino gehiago, kilometro batzuk egiteko asmoakin. Karreteran eta auzotarako karreteratan eta ibiltzeko asmoakin bidegorritik eta material zaharra berrikitzea asko gustatzeko, baina berrixa eta gona eukitzea bai. Orduan gauza bisak.
montau dut kapritxoko bizikleta bat. Kuadro zineli, tija zigina, potentziak, manierra, zintia, tapoiak, dana zinelia. Eta kapritxozko bizikleta bat. Oñati aldekoak aintzindaritzat jo ditzakegu Euskal Herrian, bai behintzat txapelketak antolatzen. Igual hemen ondiogan nahiko berrixa da, eta ondiogan oso ambiente sanua dago. Oso ambiente sanua. Karreteran eta horretan ja da nahiko kontaminata. Jente askori beha atentzio muten entzen hori. Jentiek urtetia lehengo Faema, Molteni edo Kas edo holako maietak inpikin bat lehengo estilora. Hemen be, por ejemplo, bizikleta onak eta oso gutxi duzen. Asko ziren bizikleta restaurotakoak eta orduan jantzosek eta pikin bat lehenguak eta jentiek atentzio horrek monetzen. Zirkuitua be da oso berezisa. Zerrik, normalian karrerak esaten dira pabeioetan eta leku zabaletan, eta oinetikoa herri barruan. Herri barruan, unibertsitate aurretik, herriko plazatik, eta gero adokina dako. Igual 100 metro adokina. Eta jente ere asko, uste dixako, jente gehixen ikusten be adokina eguen lekuan egon. Igual ez da hain seixua edo profesionala, ez da aprobat, ez da karreria bakarrik ez, da karrerian aurretik dauen girua, karreria eta geroko kontzertuak, poteua, jentiak inoen aprobat ana, ez giro zua da, ez da karreria bakarrik. Bartzelonakua eta rejuka igual ja bihurtu da zer, ondizia edo profesionaltxua. Brooklynen, New Yorken sortu ziren mota honetako lasterketak. Red Hot Criterium izenarekin, bizikleta festan modura hasi zirenak goi mailako lasterketa bihurtu dira. Bartzelonakoa esaterako. Beste espezialidade baten korriken da bainak, igual bai ikusten dabe hau aukera moan, ez irabazteko, baina igual postu hon bat itxeko, eta kompetizio zen hori dakon jente gehiago agerketan dabil, ez? Eta jentea oso ondo preparatuta. Milanen, Italian ingeniari lanean ari zirela sartu ziren fikzien munduan, zubia eta hortu ondo. Erabiltzaile bezala, lehenengo, lehiaketak etorri ziren gero. Bertatu jatana enamorau eta erabakin fiksi bat egin bat, eta handik hasita, Milanen nengoen da fiksiaren bitartez ezagutu izan lagun grupoak komunidade oso bat, eta hortik gerora bihurtu zen nire kasik nire eguneroko da, nire denbora libre osoa esaterako hori izan ez, fiksi inguruan izan ez. Garai haretan ikerten zen, zozer gertatuko zala honekin, bagoela horrelako energia bat, baina hori ez, noen pentsauko zertan bihurtu den, eta garai haretan aukin izan rekonozimentu horregat ez. Izan ere, Milanen bertan, Jonander Ortuondo bera izan zen, Europan egindako lehenengo lasterketako irabazlea. Neukela abantaia estrategian edo karrera ikusten ez. Eta izin be horregaitik nire ustez irabazi noen ez, lasterketa hura. Azkenan zur jokatu eta karreran zela korritzen jakiterran ez. Eta bai ikusten noen garai haretan gaur ezberdina da, gaur karreterako jente pilo bat abile lasterketa honetan, eta orduen abantaia hori ez daukor ez. Baina garai haretan ez zegoen errepideko jente askorik eta igual messengerrak o ziklokuseko jente asko egon, baina hori ez jakintasuna zentzu hortan ez, egin. Nik inoz ez dut ziklismoa izan da hobi eta inoz ez dut hori bizi izan ez, horako rekonozimentu bat. Eta bai da, orduan, goratzen naz, nire ustez, pentsau nobena da, danok
bizi beharko gindula golako momentu bat, ez? Non, zuk indakoak rekonozitzen diren, ez? Dela fikzie, finkoa edo pinoi bakarrekoa, frenu edo gabekoa bizikletaz gozatzeko beste aukera bat edatzen ari da. Lehiatzeko, jostatzeko edo besterik gabe ibiltzeko. Era batera edo bestera bizikleta dute lanbide gure protagonistek, baina fiziarekiko lotura harago doa. TTL kurs hori sortu izan dugu, eta beti negozio barri bat sortzen duzunean, denbora asko eraten dago, eta horren ez da erraza, bai denbora gaitik, bai dirua gaitik, Brooklyna joatea, Milanera, zein aurten seguramente Londres. Hori ez, viajean joate hori eta kosto eta denbora asko suposten da, ez? Baina ahalik eta gehien saiatzen naiz. Entrenau, eta gero abidaien jat. Kasu honetan moda positiboa da, ez? Jentia hasiko da modiatik erabiltzen, baten bat, jentia modia alako bakarrik, igual hemendik 2 urtera itxingo da, baina baten bat seguro geratuko dela, behan bizikletiakin eta egunero erabiltzeko gogoakin, orduan.